Azaruan egingo dia Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentia aukeratzeko hauteskundiak eta aurreko ebeikotzian ezagutu gaben horrako hautagaitza aurkezten dauen plataforma Garai Berrietako izena eta hautagai nagusia gurekin dugu Manu Diaz, atzaldeon. Atzaldeon. Garai Berriak barkatu izenak dana esaten dago. Bai, gauza asko behintzat, bai. 32 urte izan dira gestio berdinarekin eta hori aldatu nahian bildu gara, futboleko pertsona asko, esperientzia asko dunak eta perfil profesionalak be oso interesgarriak, bizkat rumbo berri bat emateko federazioai. Konturatu zitzen, ikusten duzue federazioak aldaketa bat bihar dauela, 32 urte daroia pertsona berdinak presidente karguan, eta honek beste bide bat, beste kolore bat bihar da. Bai, hausnarketa prozesu bat egin genuen jende askorekin eta gero klub askorekin eta horre nabaritzen zen batez ere federazioa hurbil eziela sentitzen eta aldaketa beha zebela. Azkenean federazioa da erakunde bat teorikoki bakarrik lehiak antolatzeko, baina guztiago beste presentzia bat, beste gauza batzuk egin behar dela, momentu hortan, gaurko gizarteak gauza gehiago eskatzen dizkigu eta hortara goiaz. Baina bai hortik irten zen aldaketa nahi hori edo desio hori eta ea posible den. Eta zuek heldu diozue erronka horri, zertan oinarritzen da zuen proiektuak, ze ezaugarri, ze euskarri ditu? Nik bi azpimarratuko nituzke. Bata, klubak eta deportistak, futbolistak, arbitruak, entrenatzaileak erdigunean jarri. Hor da, ez bakarrik antolau lehiak. Gauza asko daukago itxeko eta kluben beharra ondo aztertu behar dira, bai mutilien futbolian, bai neskien futbolan, eta gero entzun behar dugu jokalariei zer behar duten kirolau berak nahi duten bezala iteko, eta estamentu horri danak entzunaz eta erdigunean jarriz, gure proiektua aurreatara. Eta horrekin federazioak kudeau. Bigarrena, gizartean beste jarrera bat euki. Gizartearekiko beste jarrera bat, futbolak gauza txarrak egiten dituenean sekulako errepersioa dauka. Baina, alderantziz, gauza onak egiten baditugu, guk daukagun aukera aparta da. Hor, formazio mailan, inklusioan, berdintasunean, parekidetasunean, hor landu nahi dugu eta gure esfortzua eskaintzen diogu Gipuzkoako gizarteai, ez bakarrik futbolari. Lantalde anitza sortu duzu, esatu duzue, gizakumiak gehienak, emakumiak ere badituzue bi, horrek aukeria moten dutzue, federazio batek behar dituen esparru guztixak saretzeko eta estaltzeko? Bai, momentu honetan gaur egun bi emakume dare, oso gainen perfil oso interesgarriak, baina aurkezteko garaian gehiago izango ditugu. Hau da baita ofizialki aurkezten dugunean. Bai, uste dut, arlo guztietako perfila dare, finantzak, kirolan, marketing adituan, klubarekin sekulako harremana dauzkela, entrenatzaile mundua eta jokalarien munduan, jokalari eta entrenatzaile asko, oso perfil transversala, oso kandidatura anitza, niri asko gustatzen zait, asko. Gainera, nik uste dut talde oso politzen duela, betirako lagunak segurazki, eta gainera ganor asko taldia. Eta arlo guztietan egongo dan ekipo bat. Eta tartean dituzu, Bergara Kirol Elkarteko hainbat, orain arte taldekide, hemendik aurrera, kaso federazio kide, horrepe, betzain dut, bultzada muten dagoela, etxekuak egertu dukitzia. Bai, gurekin Josu Elortza lehendakaria eta Javi Ibarra lehendakari ordea daude lanian, eta gero kontuan hartu behar da, Josu Zubia bai, ezagutzen duzuen entrenatzailea, gurekin dagoela. Eta batez ere oso perfil interesgarria, ze berarekin nahi dugu, kirol egokitua gure ganatu. Gu nahi du gure ekarpena, gure aportazioa itxea, eta hortarako da Josu, eta oso pozik gaude. Eta lagunak ukitzea taldean, posgarria da, baina hain ditugun lagun berriak be, ondio askoz gehiago.
Bergara Kirol Elkarteak gauza asko inditu ondo azken urte honetan, nik bereziki azpimarratu diote emakumeen aldeko, emakumeen futbola bultzatzeko egin duzuen lana, ez? Orduan, horrek, eta egin dut, bere biziko garrantzia dakola zuen plataforman dako. Ikusi oso nola ipini, nire begixak, ez? Olakotan, niri, oin momentu honetan gaude klub askorekin bilerak egiten, ez? Eta beti esaten da gauza bera, jore, emakumezko futbola ematen dau zehose pertsonala daukazula, ez? Hora, begiakola, piztuta, emozionauta, eta gira da, nire eta terronka erabat pertsonala da. 3 urte egon nintzen Bergarako lehenengo taldia entrenatzen, bizitza osua mutilekin, eta 3 urte horretan, nire aldaketa pertsonala izan da ikaragarri, ni beti esaten dut berdina, kosta itxen jat, konpostura mantentzia, nesken futbolai buruz berba itxen dutenian, eta federazioan olako jarrerakin egingo diogu lanari. Hortarako dauko estibalit bajo da, sekulako perfila, jokalari bate ondala Añorga, Oiartzun, Real Sociedad, Athletic Club, Liga Iberdrolan, 32 urteko neska, ontsen futbola lagata, aden lizenziatua, eta bera izango da gure burua nesken futbolian, baina niongo nahi salbuan. Ni hor erronka, eta bai da, erronka pertsonala. Beste batzuk esaten dute, eta nik zoritxarrez agintari batzuei entzun diet, saiola bate gustatzen nesken futbola, eta une nahiko triste batek erabilzun esaldi famoso haura, que el fútbol femenino ni es fútbol ni es femenino. Eta zoritxarrez, hori entzun dugu batzutan, baina hori aldatu da, eta gainera bai da niretzat zehose, erabat pertsonala barrutik defendu behar dudala, eta hor inork ez dauka, inungo zalantzaik, ze hor dago historiala eta historikoa, eta zuk ere ondo esautzen dozu. Euskararen erabilera sustatzeko lanean jarraituko dugu, eta federazio estamentuetan euskararen erabilera areagotu nahi dugu. Beste erronka pertsonal bat da plataforma honentzako euskararen erabilera federazio barruko lanean indartzia? Bai, noski baiet. Azkenian hor bai da zerbait pertsonala, baina erabat konpartitu bat aldian. Azkenian gure taldian, gure eta gatzan oso natural erabiltzen dugu bai euskara eta bai gazteleraz gure barruko bileretan, eta oso politxe izatea, nik ikasi dut olako bileretan, bietan erabiltzen, eta gainera inor gaizki sentitzek, oso politxe izatea, benetan. Eta federazioak lana indau kanpokaldea begira, egia da, eta hori onartu bia da. Baina adibidez, ni egon naiz hango komitetan, hango batzordetan, bai nesken batzordean eta bai futbol amateurren batzordean, eta bilera danak gaztelera utzian eitzen dira, eta nik uste dut hori aldatu bia dala, azkenian, naiz eta ni euskaldun berrixa izanik, uste dut, hizkuntzai beste bultzada bat eman biajako barruko komunikazioan. Eta Euskal Selekzioari dago kixonian, hau da guztion erronka, eta zuri dago kizunian be lan egiteko proiektua. Bai, nik uste dut oinarte epele egon garela gai horretaz, futboleko jendia. Hombre, normala da nik uste dut, pentsau behar dozue, gure federazioko lehendakaria Espainiako federazioen lehendakaria izan dela. Eta horrek azkenian, asko influetzen dau, gauzak ez mugitzeko, ez? Guk horretan ez dago, inungo, hemen ez dago beste aurpegirik. Hemen dagona da, guk usteo gure selekzioa bultzatu behar dugula. Araudiak errespetatzen eta legeak errespetatzen, baina lana behar da horretaz, ekintza danetan aktiboki parte hartzen, eta, eseptikoentako bakarrik gauza bat daukat esateko, ez da, bai guzti dugu gizarteko gauza dela, baina EAJ eta PSOE Madrilen gobernuko akordioan 11. Puntuan da Euskal Selekzioak eta talde kulturalak internazional maila saiatu, konpetitzia usten. Eta orduan, hori sustatu inbia da, asko inbia da berba, baina Gipuzkoako federazioak Euskadiko federazioan hor izango du postura edo jarrera bakarra, eta hauxe da.
eta derrepente, bueno, egu bakoitzeko aurkezpen horren ostian, azten dia sare sozialak borborri pintzen, zuk esan dozulako, atletik salia zariela, eta zeiten dago atletik sale batek federazioko presidente moduan. Petzatzen dut zuri be, bastakit, zur eta lur utziko zituela, edo esusten arraposa zituela. Bueno, azteko, hau kanpaina honen artean interesa dago, eta badakigu nundik datorren. Azkenian gu nahi dugu kanpaina zintzoa haitxia eta azgaz urtu behar olako eztabaidetan. Baina badakigu nundi datorren eta informazioa badugu. Baina hala eta guztize, nik uste dut nahiko debate pobria dela. Baina Gipuzkoa guztian danok elkar ezauten da. Eta nik indako lana bai bankillo honetan, bai bizelai honetan, danok ezauten dozue. 17 urtekin hasi nintzen entrenadore, eta beti egon naiz Bergarako kirol elkartean, o Bergara kirol elkartean. Eta nire kluba beti eduki dau Errealarekin hitzarmen bat. Klub konbenituak izan gara. Nik uste dut Gipuzkoan danok ezin dutela hori esan. Eta beste gauza bat beti esaten dutela, nik karneta bakarra eduki dut, bazkide bezala. Ni bazkidea bakarrik izan naiz Bergaran. Ikusten duzu zeuen burua hauteskundeak irabazteko aukerekin, Manu? Bai. Baina ez da niregatik. Eske ideiak eta taldiak konparatu behar dira. Nik uste dut ideiak zentuzkoa diela dana, guk programa badauko, 60 neurri martxan hasteko pres gaude eta idatzita daude barkatu, eta klubei erakusten aiga momentu hontan, hori hasteko ideiak eta bigarrena taldia. Ez da Manu Diaz edo besteren bat burua edo kartela izatia. Gu gauden taldia oso zaila da horrelako ekipo bat osatzea momentu hontan. Zorte hon eta eskerrik asko. Zuek.